Ei, bai, bai, eta zain zaigu, baina, bueno, e, partidura e, dauka hundanak iritsi behar eta berre ba, remonta da Bai, bai, ez da kasualitatea, ez da, Sevilla e, orgoran eotea. E, azkenen esan duzu bezala, ez? Nik uste ba, le, ez gila oso ondo partidura, baina, bueno, Sevillaan lehenengo gol horri eta gero nahiko, nahiko ondo biligea, e, okasio egiten. Eta bueno, banako lortu deu, eta gero ja biharren ba, mina asko eman digu, eta egia da, ba, ba, eukidituen lagu kasutatik ba, iru, iru sartu ditu lazta. Ni ikuste, ba, partiu batetik bezterak gauzak asko aldatzen dira ez, eta partiu bakoitza ba, mundu bat da, eta nik uste ba, ba, ganden e, guk gure armak erabilita, ba, partidu ba, aurreat daik Si, sí, se nos ha puesto difícil la, eliminatoria, pero bueno, e, queda el partido de vuelta, Y ya sabemos cómo es la copa, ¿no? Eh, el partido de vuelta puede pasar cualquier cosa y eso es lo que vamos a intentar, ¿no? Intentar remontar la, la eliminatoria. y Después del gol de Nolito, con ese 1-0, yo creo que el equipo se ha venido arriba, hemos controlado el, el, el partido en ese momento y, y, bueno, después del, como has dicho, ¿no? Después de nuestro empate ha llegado muy seguido el gol de ellos, el segundo gol y eso sí que nos ha, sí que nos ha perjudicado mucho, ¿no? Sí, el domingo va a ser otro partido completamente diferente. Eh, sabemos lo que es el Sevilla y, y bueno, vamos a hacer todo lo posible para, para, que, para que no vuelva a ocurrir lo que ha pasado hoy.